Mendizabal okindegira etorri gara gaur, izan be San Blas egunerako egun gutxi faltadian honetan, Mendizabal okindegi izan be, Zorauzeko etxe askotan moruan, aniz usein jaundisa dago, hemen diardue jardun da jardun, goizeko amar derdietati, San Blas akeina ez, Ester, Irma, Isabel eta Jose Mari, Irma egunon. Egunon. Bueno, zenbat, San Blas enbiardo zue ba gaur? Gaur enbiago 20 kilo. 20 kilo, baina gero bihartik aurrera asko handitzen da kopuru hori, ez da? Bai, gutxi gora bera, bai, igual berrogei bizar, oirurogei eta ostiralian larogei, bai. Larogei kilo, zeinek erosten ditzu gero zuek indako San Blasak? Jendiak, jendiak, arrezaten du saltzen dira. Eta ze esaten dutzu jendiak zeuen San Blasei buruz? Oso gozua darela. Oso gozua darela. Bueno, hemen batzuk esango da bezan da, San Blas industriala dia, baina bueno, gu hemen gauzenetik dana eskuz eitzen diar duzue. Dana eskuz, dana naturala. Dana naturala. Eta zeinen errezeta, ero ze errezetatan oinarritzen zarete zeu San Blasak itxeko? Ba, gure kauzan, atarata. Bukina dara. Hemen Mendizabaleneko errezeta da, erabiltzen duzuena. Eta oin, bueno, nabarmen erraztu jatzu San Blas gintza, baina sasoi baten eta bereziki Isabelek eta itxasitzuan ian, gaupasa itxera nio isa ia uta. Gaupasa ez, baina oso berandu ditzen genio, bai, emendik. Uh-huh. Oin, azte zarete goizoko amar derdietan bai, baina egunari begiratzen badutxau, noiz azte zarete San Blasak itxen? Ba, zilinen aurreko aztian itxen. Eta baina gero bezak itzen du, porque jendirak ezkak itxen dau. Orduan, datorren astean be, ingo, eta orduan be, bas, segun. Ezkatzen badau jendirak, o zela saltzen dira, ingo, o ezken ingo. Baina, bueno, ondo saltzen dira, eta Mendizabalen eta saltzen dira. Ez itzen dut bat ezkian oso saltzen dira. Bueno, ba, hemen lania lagako zaituztegu. Ezkerrik asko? Zueri.